Kaixo lagunok, Gariren kantu batek dio Zarra Zara Bilbo. Eta guk kantu horren koreografia ikasiko dugu jarraian. Gogoratu, kantariko ikuskizun egunerako letra ikaste ere oso garrantzitsua dela, baina orain dantzan zentratuko gara, Beraz, animo altxe ipurdi horiek eta hasi dantzan. Kantu honek 3 pausu nagusi izango ditu eta oso erraixak dira 3-ak. Hasi egingo gara, Lehenengoarekin, eskuina, ezkerra, egingo duguna da, puntarekin, puntak, hankaren puntak, eta besoak gehituko dizkiogu. Eskuina eta ezkerra. Eskuina eta ezkerra. Hori da, 1, 2, 3 eta 4. Hau izango da, lehenengo pausua. Eta bigarren pausua izango da, eskiatzen egongo baldin bagina bezala, 1 eta 2. 3 eta 4. Hori da, erraxe ez da, 1, 2, 3 eta 4. Eta 2 pausu horiek bata bestearen ostean jarriko ditugu, Adi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Eskuinarekin hasiko gara, 1, 2, 3 eta 4, baina gero hurrengo pausua ezkerreko aldera egingo dugu, Bestela ez du ondo kuadratzen, beraz, ezkerreko aldera hasiko gara. Berriro egingo dugu azkeneko aldizuek ondo ikusteko, 1, 2, 3 eta 4, 1, 2, 3 eta 4. Horiek izango dira lehenengo 2 pausuak beraz, eta hurrengo pausua, azkeneko pausua, hauxe izango da, 1, 2, 3, 4. Hankarekin estep egiten, pausu bat alde batera eta beste bat beste alde batera, eta besoak gehituko dizkiogu. Eskuinera egiten dugunean pausua, besoa ezkerreko aldera emango dugu, eta guregana itxi. Hartu eta itxi, hartu, itxi, hartu, itxi. Hori da. Hauxe izango da, kantuaren 3. pausua, eta ikasi ditugun 3 pausu horiek praktikan jarriko ditugu segidan. Prest dauzkagu taldekide guztiak eta aurkeztu egingo dizkizuet lehenik eta behin, Oñatiarrak dira beraiek, eta hementxe dauzkagu kolore horiarekin Irati, urdinarekin Asier, gorriarekin Unai eta zuriarekin Zurine, eta posizioak hartuko ditugu. Gogoratu, zuen taldea 3kotea baldin bada, kolore txuria eta horia kentzea, eta 4kotea baldin bada berriz, kolore beltzak kentzea. Eta gauzatxo bat esan behar dizuet, abesti honetan adi egon, izan ere sarreran pixka bat geldi egongo gara, eta berandutxoago hasiko gara ezkerreko aldera, salbuespen bat egingo dugu, baina gero musikarekin batera joateko ezkerreko aldera hasiko gara. Beraz, adi egon, eta disfrutatu gurekin dantzan batera egiten. Erritmoa markatuko dugu. Hori da. Eta ezkerreko aldera. Hori da. Eta gora besoa. Hori da, oso ondo. Eta orain eskiatzen bezala. Hori da. Eta abestun hasiko gara, Eskuina, ezkerra. Hori da. Hankekin erritmoa jarraituko dugu, estep egiten. Eta guztiok alde berdinera gureaten, Eta posizio aldaketa. Artean gaudenak, aurrera joango gara eta aurrekoak atzera. Eta gogoratu, abesten letra ondo ikasi. Eta ondo abesteko, Eta orain doblea gatoz, besoekin, Bat, hiru, oso ondo. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu. Eta orain geldi, Zarra Zara Bilbo. Hori da, berriro. Eta 3. pausua zingoaz, Bat. Oso ondo. Hori da eta. Oinak urbeltzetan, loreak bainean. Pozik. Oinak urbeltzetan, loreak bainean. Mozortzen nauzuta. Eta hasierako pausuak egingo ditugu jarraian, Zesangoet ba.
eskiatzen bezala. Oso ondo. Eta eskiatzen bezala berriro. Hori da. Hemen zen, Neoizko argiak erdi zintzilik daude ezkerra. taberna gainean. Interpretatu egingo dugu, letra horrek dioena, gogorarazteko, hemen pausua erraxa da, beraz ondo ondo ikasi letra, Eta posizio aldaketa, oso ondo, Guapa etorri eta laster dobleak besoekin eskuineko aldera, eta ez algaude eta Zagoaz, bat begiratzen eta zaitu 3 eta 4, hori da. Jarraitu egingo dugu, zerbait esan nahi berdin segi, Berriro ere begiratzen zaitut, esango du, guk jarraitu egingo dugu, begiratzen hori da. zaitut zuloaren gainetik Oso ondo, zerbait esan nahi dizu eta orain besoak laster gelditu egingo ditugu, galdu aurretik besoak listo, zarra zara Bilbo, hori da, zarra zara eta 3. pausua, hartu eta itxi. Oso ondo primeran, bueno. Eta aurrerakan joango gara, guztiok hortzen batera jartzeko, Eta ondoren hasierako pausuak egingo ditugu berriro. Hori da, mozortzen nauzuta eta hasierako pausuak orantxen, zesangoet bat, 3, eta orain eskiatzen. Laster, zulo posizioarekin bukatuko dugu, Azkenak. Eta bukaerako posizioa hartu.